Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan notazio zientifikoa erabilita zelan egiten ditugun hainbat eragiketa ikusiko dugu. Eta gure adibidetan, zatiketak, biderketak, berreketa bat eta erro bat daukagu. Eragiketa hauetan, alde batetik zenbakia edo zenbakia martarra eragingo dugu eta bestetik berretura. Gure lehenengo adibidea, alde batetik 3/2 egingo dugu. Eta bestetik, berreketak zatituko ditugu. Eta horretarako, gogoratzen duzuenez, berretzaileak kentzen ditugu, bai? 3/2 1,5, 10 ber 6 ken 11, 10 ber -5. Egiaztatu behar dugu gure emaitza notazio zientifikoan idatzita dagoena da ez, kasu honetan notazio zientifikoan idatzita dau, beraz, hurrengo eragiketara pasatuko gara. Erro honetan, zer egiten dugu erroaren emaitza notazio zientifikoan adierazteko? Bueno, esan bezala, alde batetik lauaren erroa egin behar dugu eta bestetik berreketarena. Erroaren propietateak aplikatuz, lauaren erroa bida eta 10 ber 8, 8/2 lau, ez dugu hondarrik, beraz, 10 ber lau. Dagoeneko notazio zientifikoan daukagu idatzita, beraz, odan utziko dugu emaitza. Hirugarren adibidea, biderketa bat. Alde batetik, 5 eta 2,5 biderkatuko dugu, eta beste alde batetik, berreturak. Biderketa denez, berretzaileak batu egiten ditugu, ezta? Beraz, -8 gehi 5. 5 bider 2,5, 12,5, eta -8 gehi 5, -3. Beraz, bider 10 ber -3. Kasu honetan, ez dago notazio zientifikoan idatzita, beraz, moldatu behar dugu. Notazio zientifikoan idatzita egoteko, zenbaki bakarra egon behar da komaren aurretik. Beraz, koma mugitu behar dugu, bai? Aurrerantz leku bat. Eta horretarako zer egiten dugu? Zati 10, bai? 12,5 zati 10 egiten badugu, berretura bider 10. Beraz, zelan gedituko litzateke emaitza notazio zientifikoan adierazita? 12,5 zati 10 1,25 bider 10 -3 bider 10 -10, bai? Beste zatiketa bat egingo dugu. Aurrekoetan bezala, alde batetik 1,2 zati 5 eta bestetik berreketak. Zatiketa denaz, berretzaileak kendu egiten dugu, bai? 7 ken -6, kontuz. -6 denez, parentesi tartean jarriko dugu, ze orain eragiketak egiterakoan, minus hau, egin behar dugu. 7 ken -6, minus bider minus plus da, beraz, 7 gehi 6 gedituko da, bai? 1,5 zati 5, 0,24, eta 7 gehi 6, 13. Bai?
hau ja daukagu ez. Komaren aurrean zenbaki bakarra daukagu, 0 hau, baina gure duguna da koma aurrean dagoen zenbakia adierazgarria izatea. Beraz, bi hau nahi dugu koma aurrean. Koma mugitu behar dugu. Hau egiteko, bider 10 egin behar dugu, bai? Beraz, berreketari 10 zatituko diogu, bai? Zeran gelditzen da hau? 0,24 bider 10, 2,4. 10 ber 13 zati 10, 10 ber 12. Azkenengoa. Notazio zientifikoan daukagun zenbaki bat, berbi. Zer egiten dugu? Alde batetik, zeia berbi, eta bestetik, hau berreketa baten modukoa da. Ez da, beraz, kasu horietan egiten genuen. Berretzaileak biderkatu, hau da, -7 bider bi, bai? 6 karratu, 36, -7 bider bi, -14, 10 ber -14. 36 moldatu behar dugu, ezta? Notazio zientifikoan adierazita egoteko koma, 3 eta 6aren artean egon beharko litzateke, beraz, 36 zatitu behar dugu zati 10, ezta? Beraz, berretura, bider 10. 36 zati 10, 3,6, 10 ber 14 bider 10, 10 ber 13. Hau izan da guztia, gogoratu, web orria edean eta YouTubeen jarraitu jakindun.